Arratsalde on guztioi, hasiko gara. Fidel, barkatu, perdona, ¿te importaría cerrar la puerta, por favor? O David, mesedez, eskerrik asko. Eskerrik asko, David. Lehenengo puntuan, batzordearen 2025eko otsailaren 18ko bilkurako akta onestea egokia bada. Galderarik, zeo zer komentatzeko, aurrera orduan, bigarren puntuan, galeria virtualaren aurkezpena. Marian, mesedez. Kaixo, arratsalde on. Gaur aurkeztuko dizuegu egin dugun azken proiektua, kulturan, Next Funtsetan txertatzen da proiektua, eta horri esker digitalizatu ditugu hainbat artelan, udaleko bilduman daudenak, eta orain erakutsiko dizuegu. Dago eskuragarri gure web orrian, eta ezaugarria da batez ere, kalitate handia handian digitalizatu direla artelanak. Orduan, xehetasun guztiak ikusi ditzakegu. Sartuko gera, sartzeko azalduko dizuet nola antolatu den. Dago gure web orrian, kultura arloan, bueno, egingo dut euskarazkoa. Kultura eta aisia, kultura arloa, eta hor, jarri dugu lehenengo, lekuan sartzen gera, eta orduan hemen azaltzen da pixka bat zer den, galeria, sartuko naiz zuzenean, hemen behean duzuen sarrera, eta dakazue aukera sartzeko egiteko bisita librea edo ongi etorri ibilbidea. Honetan minutu inguruko lokuzioa dago, hor azaltzen dira atalak, eta dago banatuta bi ataletan. Alde batetik Mentxugalen kuadroak ia guztiak digitalizatu dira eta sartu dira, galeria honetan, eta banatu dira lau arlotan. Alde batetik paisaiak, erretratuak, marinak eta natura hilak. Eta gero bigarren parte batean, agertzen dira, bilduman dauden beste kuadro batzuk, Zuloagarena, Berruetarena, Gaspar Montes Iturrizena, importanteak, direnak, eta osatzeko pixka bat galeria virtual hori. Eta atal horretan daude banatuta alde batetik Irunekin lotura dakaten kuadroak, gaiagatik, autorengatik edo, eta bestean, beste autore batzuk. Azkar azkar egingo dut, baina gonbidatzen zaituztet sartzera eta, gozatzera, ikusteko bakarrik hori kalitatea zein dan. Bisita librearekin, hemen dazkagu galeria, bateko sarrera, hemen ere keinua egin diogu, gure Mentxugal aretoari, hau da areto virtuala, baina kokatu dugu hor Urdanibia plazan eta lotu dugu gure Mentxugal, aretoarekin. Sartzen gera eta hemendik hasten gera bisita, Mentxugalekua, esate bate, hemen ezkerrean dakazue, mugitzeko aukera, zuzenean sartzeko aretoetan, ikuspuntuak hemendik esate baterako, eta gero bestalde dakazute aukera sartzeko hemendik zuzenean. Kuadroaren izena, ezagutzen badezue, hemen dago zerrenda, eta zuzenean goaz kuadroetara eramaten gaitu. Eta gero komentatu dizuedana, nabarmendu behar dela kalitatea, sartzen gera eta begiratu. Sekulako kalitatea. Orduan, uste dugu importantea dela, gainera, kuadro horiek batzutan daude zintzilikatuta bulegoetan eta ez daude ikusgarri. Eta hemen osatzen da informazioarekin, kuadroaren informazioarekin. Tituloa, fitxa, eta hemen ere jarri ditugu lagapenak, ze kuadro horietako batzuk, bidaiatzen dira, eta jaso dugu hemen. Eta hauxe da. Eskerrik asko, Marian. Galderarik? Aurrera orduan, hirugarren puntuan, haurrak parkean egitasmoa. David, mesedez. Arratsalde on guztioi. Dakizuen bezala, haurrak parkean egitasmoa antolatzen dugu euskara zerbitzuan, eta helburua dira parketan haurrak eta gurasoak euskaraz jolasten jartzea, eta familiei eta eta haurrei euskaraz jolasteko baliabideak eskaintzea. Auzo eta herrietako jolasgunetan euskararen presentzia areagotzeko egiten dugu, eta txanda honetan martxoaren 5etik martxoaren 28ra izango da, asteazken eta ostiraletan, eta Ezteneko jolas dinamizatzaileen laguntzaz Irungo hainbat parke eta plazetan saioak egingo dira. Informazioa ikastetxetara bidali da eta, bueno, nolabait banatua ditugu bi adin franjetan. Zabuzibu izenekoa, 3-5 urte bitarteko haurrei begira, 5etatik 6etara aritzen dira eta familientza da. Helburua da euskaraz jolastu ahal izateko tresnak eskaintzea. Behar beharrezkoa da haurrak guraso eta helduren batekin etortzea kasu hontan. Eta bestea txirrintxon, eta hauek dira 6-9 urtekoak, 6tatik 7tara. Egutegia, bueno, asteazkenetan egondu gera, martxoak 5, 12, 19 eta hogeita sei, eta egongo gera 19 eta hogeita seian Nagore Laffage parkean eta Oinaurreko parkean. Eta martxoaren 7, 14, 21 eta hogeita zortzian Arbiun plazatxoko frontoia estalian Katean eta San Juan plazan. Eskerrik asko, David. Galderarik, zeo zer komentatzeko? Oso ondo. Hurrengo puntuan, Irungo udalan euskararen erabilera normalizatzeko plan estrategikoa, zazpigarren plangintzarako. Bai, Josu? Arratsalde on guztioi. Dakizuen moduan, erabileraren plan estrategikoaren gainean gaude, lanean gaude, zazpigarrena da, kasu honetan, eta berez 2023 eta 27 eperaldiko zen, beraz, 2 urteko atzerapenarekin dator. Finkatzen ditu helburu batzuk, hala nola, udalaren barne jarduetarako, bai ahoz eta bai idatziz, euskararen erabilera normalizatzeko aurrepausoak ematen jarraitzea. Esaterako, lan hizkuntzan egungo egoeratikan abiatuta 10 puntuko jauzia ematea 5 urte barru. Lan bileratan ehuneko hogeita hamaikatik, ehuneko berrogeira pasatzea, ahozko harreman formaletan ehuneko berrogeita lautik ehuneko berrogeita hamarrera, eta idatzizkoa ehuneko berrogeita hamairutik ehuneko hirurogeira. Bestetik, udalaren zerbitzu hizkuntza gisa euskararen erabilera handitzeko neurriak hartzea, herritarren hizkuntza eskubideak ehuneko ehunean bermatuz. Hemen, herritarrekiko arreta, egungo egoeratik abiatuta 8 puntuko jauzia ematea, bai lehen hitzetan, eta aurreikusten du ehuneko hirurogeita bitik ehuneko hirurogeita hamarrera pasatzea, idatzizko komunikazioetan ehuneko hirurogeita zortzitik ehuneko hirurogeita hamabostara, eta euskarazko arreta eskatzen duten herritarrei euskarazko zerbitzua bermatu ehuneko ehunean. Plan honek eragiten die, Irungo udal erakunde gisa, udalari beraz, Irungo udaleko langilei eta ordezkari politikoei. Baita ere, sozietate publikoetara eta zuzenbide pribatu entitate publikoetara, baina kasu honetan, neurriak, plangintzaren zehar, hartuko dira. Aipatu dudan moduan, plan honen eragina epea 2027ko abenduaren hogeita hamaika arte izango da. Eta egoerari buruz, udal langileen ordezkariei eta alderdi politikoei, aurkeztu genien, joan den astean edo aurrekoan, eta kasu honetan, Comisiones Obreras eta EH Bilduren ekarpena jaso ditugu. Ekarpen horiek, aztertuko ditugu, txertatu hala erabakitzen baldin bada, eta bere bidea, jarraituko du. Kasu honetan, jaurlaritzara bidaliko dugu, bertatikan, 2 hilabeteko epea eman digute onartzeko edo ez, eta horren ondoren, batzorde informatiboetara eramango dugu, eta osoko bilkurara segidan. Hau da bat, eta hemendikan hilabete batzutara, etorriko da ja, aroa plana izango dala ja hiriari begira. Ez dakit galdera dauden edo. Eskerrik asko, Josu. Galderarik? Oso ondo. Aurrera orduan, bosgarren puntuan, haurreskolako izen emateak. Bai, Iñaki mesedez. Bai. Arratsalde on denoi. Esto es un procedimiento habitual todos los años en la Escuela Infantil Municipal, que es un servicio dirigido a menores entre 0 y 3 años. Tiene dos fechas de inscripción, una primera para los niños nacidos en 2023 y 2024, que comenzó el pasado lunes, día 10, y termina el día 28, último día laborable del mes de marzo, y otro más largo que comienza el día 10 de marzo y termina el próximo 4 de junio para todos los niños y las niñas que vayan naciendo durante el presente año 2025 hasta el 31 de mayo, para que les dé tiempo a nacer y poder inscribirse en el servicio, obviamente. Este momento, bueno, el procedimiento está contrastado durante muchos años, aunque bueno, se van produciendo innovaciones, aunque este año no tenemos ninguna importante que reseñar. Indicar solamente que a día de hoy, en este momento, de las 75 plazas que tiene el servicio, 20 de ellas son de alumnado que desde que permanece el curso que viene, nos ha indicado que va a permanecer el curso que viene, que están actualmente en el centro, y en este momento tenemos un total de 51 solicitudes, con lo cual tendremos cubiertos a día de hoy 71 plazas de las 75 disponibles, más todo el tiempo que queda todavía hasta el día 28 de marzo y hasta el día 4 de junio respectivamente. Eskerrik asko, Iñaki. Galderarik? Oso ondo, ba, aurrera orduan erabaki organoen kontrola, alkateak, ordezkariek eta tokiko gobernu batzarrak emandako ebazpen eta erabakien berri ematea. Hemen ez dakit galderarik dagoen ala ez. Bai, bale. Ba, Maria, mesedez. Sí, desde el Foro Ciudadano nos han trasladado una serie de propuestas y preguntas. Las propuestas serían en relación precisamente con este apartado de daciones de cuentas, si las pudiéramos enviar de una manera un poco más clara para que se comprendan mejor, y bueno, esa propuesta la estudiaremos. Y luego, en relación con las preguntas, si te parece, empiezo por esto y luego. La primera de ellas sería en relación con la situación actual del Museo Ikustalaia. Nos indican que se está retrasando su apertura y cuáles son los motivos y si hay fecha prevista para su inauguración. Bai, arratsalde on. Bueno, en Cultura, decir en primer lugar que estamos actualmente trabajando en el proyecto de museografía, cuyos trabajos está previsto que finalicen a lo largo del mes de junio de este año. Respecto a la consideración del retraso en su apertura, sí queremos mencionar que desde Cultura no se ha planteado una fecha de apertura, por lo tanto, para nosotras no cabe hablar de retraso, sino que más bien en el contexto de los proyectos estratégicos planteados para el área en los últimos 3 años, la ampliación del CBA, el Museo de la Ciudad, la musealización de las termas y la puesta en valor de Hiru Gurutzeta, estando además estos dos últimos proyectos financiados por fondos Next y por lo tanto sometidos a plazos concretos para su ejecución, pues lo que hicimos fue trabajar en un planteamiento que por un lado haga viable un trabajo técnico de calidad y por el otro suponga una apertura escalonada de cada uno de estos proyectos, pues de modo que podamos cuidar cada uno de ellos y socializarlo de una manera razonable. Y respecto a la fecha de su posible apertura, pues cuando estemos en disposición de garantizar una fecha concreta, pues así lo haremos. Vale. Y luego nos trasladan una pregunta en relación con el edificio de Luquín, Navarra, que es titularidad del ayuntamiento, y en relación con las colonias que se celebraban allí. Nos preguntan en qué estado se encuentra dicho edificio y si se está utilizando por parte de terceros y en ese caso si se está recibiendo algún tipo de cantidad económica por ello. Sí, bueno, decir en primer lugar que para responder a esta pregunta nos hemos puesto en contacto con Patrimonio, que sería el servicio competente para responder. Nos trasladan, por un lado, que el edificio está actualmente en desuso y no se contempla a corto plazo su rehabilitación. Respecto al estado en que se encuentra, pues eso, necesita de cierta o necesitaría de cierta inversión para un uso público. La pregunta se está utilizando por parte de terceros, ya sean locales o foráneos, la respuesta es no, no está siendo utilizado. Y Preguntan si fuera así, ¿se está recibiendo alguna cantidad económica o por qué concepto? Pues no se está percibiendo ninguna cantidad, dado que no está siendo usado. Listo? Vale. Oso ondo. Ba, orduan galdezkeak. Galderarik. Primeran, ba, arratsalde ona pasa. Eskerrik asko.